Bada mugarik gabeko eremu bat, munduari soari zaion leiho zabal bat. 11 errealitate eta hizkuntza biltzen dituen lurraldea da, jendartearen ispilu gardena. Eta bada lurralde horretan batzen gaituen ikur bat. Euskara eta euskal kultura ikusgarri egiten dituen izen bat. Munduari begiratzeko eta geure burua munduari erakusteko tresna. Komunitate oso baten domeinua. Euskararen herria interneten.